Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Ezagutu, ibili eta gozatu, ulertzeko, errespetatzeko eta kontserbatzeko. Filosofia horrekin sortu zuen ura, uraren Euskal Agentziak, Euskadiko uri bilbideen gida. Euskal herritarrek urarekin duten identifikazioa eta lotura aspalditik dator. Horrela bakarrik gorde ahal izan da, gure natura ondare aberatzaren geodibertsitatea eta bioaniztasuna. Urari eta ibaien, ur jauzien, lurpeko korronteen eta mareen igadurari esker, aberastasun ekosistemiko mugagabea duten lekuz beteta dago Euskal Geografia. Uri bilbideen gida, sentsibilizazio eta divulgazio modu bat da, eta horren bidez, ura bere neurrian ezagutzen eta baloratzen lagundu nahi dizu urak. Gida osatzen duten, uri bilbideen bidez, gure geografiako txoko berezienak ezagutzeko eta urarekin lotutako gure historia ezagutzeko beharrezko informazioa eta aholkuak edukiko dituzu. Balzatoz? Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak ur bideskak aurkezten dizkizu. Ezagutu, murgildu eta gozatu Euskadiko ibai ibilbideetan. Ur bideskak, murgildu uretan eta natura bizian. Ur bidesken 3. atalak Bizkaiko Arratian Erbioi eskualdera garamatza. Ugunako ur jauzia natural ederra dago bertan. Zalantzarik gabe Gorbeiako Parke Naturaleko altxorretako bat da. Gaur helburu dugun ur jauzitik oso gertu dauden Otzarretako pagadiarekin edo Saldropoko ezegunearekin batera. Barazar gainean hasiko da gure ibai ibilbidea. Urak oroatzen duen ostatuaren aurrean, errepidearen eskuinaldetik abiatzen den hormigoizko pista bat aurkituko duzu. Berehala, ezegunerainoko bidea markatzen duen seinale bat ikusiko duzu, bai eta ubidea herrirako 9,3 kilometroko ibilbide bat ere. GR12tik jarraitu behar duzu, Saldropoko ezegunerantz, 1,5 kilometrotan gutxi gora bera. Pistatik segi, Saldropoko ibilbidea seinaleari jarraituz. Bide hori hartutakoan, aparteko kokaleku batean sartuko zara, eta giroak ingurunearekin bat egitera gonbidatuko dizu. Aurrera gina ahala, tokiaren magnetismo indarra sentituko duzu. Paisaiaren harmoniak eragiten duen erakarpena, haren parte sentituko baitzara. Ia konturatu gabe, interpretazio zentrora iritsiko zara, eta bertako informazio paneletan ezeguneari buruzko informazioa bildu ahalko duzu. Saldropoko ezegunea utzi eta ezkerreko pista hartu Zeanurirantz. Hormigoizkoa da hasieran eta harrizkoa gero. 700 metrora edo beheranzko bihurgune batera iritsitakoan ezkerretara agertzen den bideska bat hartu behar duzu. Desbideratzea hartu baino lehen, hartu arnasa eta gozatu zeru ertzean nagusi den Lekanda mendiaren silueta izugarriarekin. 500 metroko ibilaldi eder eta lasaiaren ondoren, pago motzen kolonia ikusgarri batekin topo egingo duzu. Argi mutil natural erraldoi hoiek zaintzen dute natura, bere distira osoan erakusten duen ingurunea. Naturgune horren ezustekoak ez dira hor amaitzen ordea. Eskuinean dagoen bidea hartuz gero, sustraiak lurpetik aterata, amildegiaren ertzean dagoen pago handi batek, baso magiko batera egingo dizu ongi etorria. Urtaro zurtaro, edertasun aldakor aparta erakusten duten bideska bihurrietan zehar, amildegiaren ondoko zabalgune batera eramango zaitu pagadi oparoak. Puntu horretan, uraren musikaltasuna gehitzen zaie estampa natural idilikoei. Melodia goxo gisa sentitzen da orain, baina ur jauzira hurbildu ahala, burrumba bihurtuko da. Ugunako ur jauzira jaisten hasi aurretik, eskuinaldean aurkituko duzun amildegi harritsuari begira geratzea gomendatzen dizugu. Talaia pribilegiatu horretatik, amildegiaz eta bertan ezkutatzen diren forma bitxiko pagoez gozatu ahal izango duzu.
Edertasun opari horren ondoren, jaistea tokatzen da. Mendiko makilak eramatea gomendatzen dizugu, jaitsiera segurtasun osoz egin ahal izateko. Bidezidor estu batek hegal malkartsua igarotzen lagunduko dizu, 100 urteko pago baten ondoan urjauziaren begiratoki naturalera iritsi arte. Hortik, eguna errekako urak arkaitzezko paretatik amiltzen eta ugunako urjauzia sortzen ikusiko dituzu. Pazientzia hartu eta gozatu jaitsieraz. Mendi hegal inklinatuak, hainbat altueratan estrategikoki kokatutako, zenbait begiratoki natural eskutatzen ditu, urjauziaren perspektiba ederrak ikusteko. Metro batzuk beherago, ugunako urjauziaren oinarrira iritsi ahal izango zara. Bertan, arkaitzarekin talka egitean, lainostatutako errekaren uraren freskura sentituko duzu aurpegian, esiaren ondotik aurrera jarraitu aurretik. Urak igatutako putzu horretatik, landaretzaz estalitako harrizko hormetan behera amiltzen den urjauziaren azken perspektiba berdingabea izango duzu. Uraren uragentzia.euskadi.eus web orriko urbideskak atalean aurkituko duzu ibilbide horretaz gozatzeko behar duzun informazio guztia. Kokalekuak, sarbideak eta bizitetarako gomendatutako garaiak, ingurugiro aldetik duen garrantzia, ibilbidea egiteko behar den denbora, balizamendua eta ibilbidearen deskribapen zehatza, eta ibilbidearen mugarri nagusien irudi eder eta argigarriak. Uraren podcastak, uraren kultura berriari buruzko informazio pilulak dira. Euskal hidronimia, kulturaren eta uraren arteko lotura, Euskadiko urondarea, pertsonaiak, topikoak, jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.